umiei bertso eskolak emutetziena da bertzotan itxeko aukera, edo bertzotan itxen ikasteko aukera bat. Gero bakoitzak erabiltzen dau ikasitako hori gure da moduen. Plazan, beretxien, edo saletu itxen da gehiago, edo, bueno, eta aparte, jende barrixe esatzeko aukera, eta inguruko herrixetako edo udaleku diela, edo, bueno, nauke esango Aramixoko bertso eskola danik oso diferentie, ba, ez dakit, Gipuzkoako herri bateko bertso eskola bat, edo Bizkaiko beste bertso eskola baten helburu hizkuntzan tratamenduen inguruen, eh? Ja, erdalgunien sartza zean nien beste goza bada. Horrek, bertso eskolak balio erantzi haundi-haundi bat dauko, eta da, ezin dala bertzotanen euskaraz ez bada. Horrek emuten daudela txorrada bat, baina aizialdiko bertso eskola da momentuetan aizialdiko eskaintza bakarra euskara erabiltzera derrigortzen zaitxuena. Ez derrigortu irakasliek esaten dagoelako egin bidala, baizik eta zure lantresna hizkuntza bat dalako. Itaitu gariketa mota ezberdinak, ba, errima lantzeko, eta gero, bueno, agian jartzen ditugu errima du nitzak arbelean, eta, bueno, esaten digu, venga, basiko gera koplatan. Doinu honekin, venga, aukeratu hor itzak aurrean izate ditugu, aukeratu bi, eta venga, ba, oi, bukaera pentsatu lehenengo, kakazarra, oi... oi, adibidez, bidanik, ez nuen inoiz pentsatu bukaeran. Bertxoak idazten ditunean beti hasten nintzen, eta gero bukara bueno, bateatzen zitzaidana. Baina idatzi dituan azkenengotan saiatu naiz lehenengo bukara pentsatzen, eta gero horren arabera gainontzekoa aiten. Eta bueno, eta klasean, ba, pazientzia handia du mutikoak. bai. Blokeatu iten naiz. Osa, pentsatu, eta ez dut ezer pentsatzen azkenean. Eta bueno, zerbait botatzen dugu, eh? Taparrak ite ditugu. Urtero joaten itzen udan bertso dalekuta. Zazpi urtez edola joan naiz bertso dalekuta. Bai, baitare bakar-bakarri joaten itzen. Eta gara horre adinen arabera toki difentetan, bai. Ugitu guztetze izun ez. Bai, joan naiz Euskal Herri guzina naiz, kasi. Asiran egon nintzen, lehenbiziko dalekuk ginen ikun zazpi urtekin, Zuberora joan nintzen. Horre herri txiki batea, Ligi izena zol, bai. Gero Irainetara, gero Zuatzara, gero Oriora, gero leku diferente pilat eta joan naiz. Eta oso gustoa da, aurten berriz joateko asmoa daukat. Da, gehiena gustatzen zitzaiten gauze udatik egin oso ongi pasatzen unta laun pila bat egin ikun. Bi aurpegi horiek dauzkala bertsolaritzak evento edo espektakulo bezala bat dana intimoagoa sentitzekoa berdin bi aldetan nik behintzat sentitu egiten dut. Baina sentitzen dana ezberdina da eta ez legoke ondo ere bilatzea sentimendu berdina bi formatu ezberdin horietan. Nire adidez oso epikoa irutzen zait bertsolariak irteten direnean oholtzara bekeko finalean. Eta irutzen zaita, jo, sentitzen dut ikusten dut jende hori guztia txaloka. Ta bertsolari horiek bakarrik oholtzaten gainean eta mikro baten aurren eta oso epiko irutzen zait, nik pentsatzen ze hau nun gertatzea ba hemen baino. Eta ez dakit adibidez ba hori espektakularidade eta makroeventu horren gauza hori ez, oso ezberdina da, ba adibidez bertsoalekutan gertatzen dena edo agian ba bertso afari bat egiten baldin baizu holan espazio murritz batean, jende espezifikoarekin, baina nik uste dut beharrezkoa diela bi gauzak mantentzea. Ilundu egin da eguna, alde egin dezu pakean, urteetako bizitza, desagertuz bapatean, zure semen gidari, asmatuz bete-betean, maitasuna eman aian, beti zenitun atean, Elena ama eta mama,
emazte garai batean, izan zaren guzti hori, ezin desagertukean, maite zintugun guztiok, bizi zinen bitartean, bizirik iraungo dezu, geure bihotzen artean. Uxe, oso ondez eta beste, baina. Hoixe da, moina inona, bai? Horritxea. Bai.